Bikakots 9.000.000 euroko bi diru laguntza baimendu dira Barañainen eta Atarrabian 521 etxebizitzaren eraginkortasun termikoa hobetzeko. Nafarroko lehendakariak kirol merezimenduaren urrezko domina eman dio Carmen Rubio arkudun tiratzaileari. Foru gobernuak 11 milioi irabiliko ditu enpresetako IGG proiektuak dinamizatzeko eta Nafarroko lehiakortasun teknologikoa handitzeko. Nafarroko gobernuak Taxoaren Klub Atletiko Osasunari 4 milioi euroren truke lursail bat saltzea erabaki du. Azken asteetan Iruñeko udalak 600.000 euro baino gehiago inbertitu ditu Arrosadian egin diren konserbazioko eta hobekuntzako 3 jarduketetan. Nafarroko gobernuak atzoko bilkuran 2 diru laguntza baimendu ditu, Bikakots 9 milioi eurokoak, Barañaingo eta Atarrabiako 521 etxebizitzaren eraginkortasun energetikoa hobetzeko. Zehazki, gobernua baimen eman dio etxebizitzako zuzendari nagusiari 1.652.500 euro emateko Barañaingo Gaztañondoak plazako 4., 5. eta 6. blokeak biltzen dituen jabekideen komunitateari. 219 etxebizitzako inguratzaile termiko hobetzeko birgaitze babestuan laguntzeko. 7.500 euro etxebizitza bakoitzeko. Horrela, 4.337.875 euroko ordainketa ekarri duen esku hartzeari ahalik eta diru laguntza handiena emango zaio. Bertzalde Atarrabiako 56. poligonoko jabekideen erkidegoari 1.210.383 euroko diru laguntza ematea baimendu du gobernuak. 21 ataritan banatutako 302 etxebizitzako bero sarea hobetzeko birgaitze babestua egiteagatik. Kasu horretan diruz lagundu daiteken gehieneko 40% eman da. 3.228.459 euroko guztizko aurrekontuaren gainean. Nafarroko lehendakaria izan da atzo arratsaldean 2024ko kirol merezimenduaren dominak banatzeko ekitaldian. Bertan Carmen Rubio arkulariari urrezko domina eman zaio, kirolari gisa egindako ibilbide nabarmen eta bikainagatik, eta Paralimpiar Jokoetan lortutako lorpenengatik. Nafarroko jauregiko tronu aretoan egindako ekitaldian, lehendakariak zilarzko domina eman die halaber kirol eta kudeaketa ibilbideagatik nabarmendu diren 25 pertsonari. Gainera, 4 ohorezko aipamen egin ditu, foru erkidegoan kirola sustatzeko jarduera eta ibilbide garrantzitsuak aitortzeko. Lehendakariak azpimarratu duenez, kirola pertsona gisa gehien integratzen eta batzen gaituen jardueretako bada. Errespetua, tolerantzia edo gainditzea bezalako balioi esker. Itxuraren eta desberdintasunaren oztopoak gainditzen ditugulako eta pertsona gisa konektatzea lortzen dugulako. Gainera ariketa egiteko aukeragia amaigabeak direla nabarmendu du, guztiok egin dezakedu edozein adinetan eta edozein baldintzetan gure osasun fisiko eta mentalean eta beraz gure bizi kalitatean eragiten duen onura izugarriarekin. Carmen Rubio tiratzaile arkudunak 1985ean eman zion hasiera bere kirol ibilbideari eta ordutik munduko eta Europako txapelketetan, lehen mailako nazioarteko txapelketetan eta Joko Paralimpikoetan 3 ediziotan parte hartu du. Bere palmaresean 2006ko Europako txapelketan urrezko domin bat du. 2011an Italiako munduko txapelketan 5. postu batekin eta 2013an Tailandikoan 6. postu batekin. Espainian gainera emakumezkoen arku konposatuko errekor guztiak ditu kirol egokituko open kategorian eta hainbat podium lortu ditu urrezko domina eman ezaien emakumeen kategoria absolutoan. Aipamen berezi eman zaie Boskoz mendiklubari bere 50. urteurrenagatik, Peña Kirol Klubari eta Nafarroko Saskiboloi Federazioari bien. Foru gobernuak baimena eman du atzoko bilkuran urtean hitzeko 11 milioi euroko gastu konpromiso hartzeko. Nafarroko enpresa sarean IGG proiektuak egitea bultzatzeko laguntzetarako. Industria sailak eta transizio ekologiko eta digitaleko departamentoak sustatutako laguntza hoien helburua enpresetan ikerketa industrialeko eta garapen esperimentaleko proiektuak egitean laguntzean da.
enpresen eta Nafarroaren lehiakortasuna areagotuko duen dinamizazio teknologikoa bultzatzeko. Deialdi hau Europar Batasuneko eskualde garapeneko Europako funtsak finantzatzen du 40%. Laguntza jasoko dute aurreikusitako 3 modalitatetako batean kokatutako ikerketa industrialeko eta garapen esperimentaleko proiektuak. Banakako proiektuak enpresa bakar batek egiten duenean, enpresen arteko lankidetza proiektuak, gutxienez 2 enpresa independenteren arteko lankidetza eraginkorra dakartenak, gutxienez enpresa txiki edo ertain bat izanik. Foru Gobernuak gaurko bilkuran urtean hitzeko 11 milioi euro gastu konpromisoa hartzea onartu du, industria ikerketako eta garapen esperimentalako proiektuetarako. Deialdi hau, industria eta transizio ekologiko eta digital enpresarialeko departamentuak sustatu du, Nafarroko enpresa sarea dinamizatzeko eta gure erkidegoko lehiakortasun teknologikoa handitzeko. Erabaki hau, Nafarroko sektore estrategikoei lotutako eragin handiko IGGB proiektutarako aurreko astean aurkeztu genituen beste 15 milioiei gehitzen zaie. Guztira, beraz, 25 milioi euro baino gehiago bideratu dira enpresen eta eragin handiko ikerketaruntz. Baterako ahalegin horrekin gobernuak berretsi egin du Nafarroa berrikuntza eta garapen teknologikoko erreferente gisa sendotzeko apustua 23-27 legealditzarako programa akordioan ezarritako helburuarekin bat etorriz. Nafarroko gobernuak atzoko bilkuran aurrekontu ondare eta politika ekonomikoko zuzendari nagusiari baimena eman dio Atletiko Osasuna klubari 28.254 metro kuadroko lursaila saltzeko 4.2.312 euroren truke. Zehazki Foru Gobernuak 11.485 erregistro finka saltzea erabaki du. Finka hori Arangurengo 3. poligonoko 157. katastro lurzateari dagokio. Osasunako futbol eskola kirolgunean dago eta lursail hori errentari gisa erabiltzen du gaur egun. Finkak Nafarroko kirolaren eta jarduera fisikoren institutori atxikia gaur egun kirolan hitzeko eremua, kirolpistak, zoladura eta urmaela. Horrela gobernua positiboki erantzun dio urriaren 29an Osasunak egindako eskaerari, non erakundeak transakzio hori formalki eskatu zuen. Eragiketa salmenta zuzeneko prozeduraren bidez egingo da, baldintza ekonomikoei dagokionez erosleak 4 epetan ordainduko du. Iruñeko udaleko gerentzia eta hirigintza batzordeko kideak Arrosadia auzora hurbildu dira, azken asteetan inguru hortan egin diren zenbait jarduketari buruzko azalpenak bertatik bertara jasotzeko. Lan horiek guztiak eremu publikoak birgaitzeko 2024-2026 esparru akordioaren barruan gauzatu dira. Alde batetik urriaren erdialdean amaitu ziren 138.286 euroko aurrekontua zuten Keiles errekaren kaleko iparraldeko espaloia zabaltzeko lanak. Espaloi hori aparkatzeko erreia eta zamalanetarako eremua okupatu arte zabaldu da eta horrez gain jardinerak eta zuaiz berriak sartu dira. Bertzalde Keiles erreka kalearen eta Zangoza kalearen arteko zatian hirira sartzeko noranzkoan Iruñeko udalak 208.084 euroko aurrekontuan duten asfaltatze lanak egin dira. Hirugarren jarduketa Blas de la Serna kaleko erdibitzailea eraldatzen datza hortarako, iragaiztea kendu da, erdibitzailean eta naturgune berri bat sortu da. 21 zuaitz eta 500 zuaizka baino gehiago landatuta. 254.601 euroko aurrekontua duen jarduketa horrek birika berde berri bat sortuko du hiriko alde horretan.